Sarean jarraitzen dugu, nuka mejor dicho, eta bigean jarraitzen dugu, eta ointxe bertan itxengo dugu hasi digitalagaz, direzela niri argigunea jokoa, atera dabenak, alde batek dekogu Maria, pedagoga dela. Kaixo. Eta dekogu eneko zein da zer errola? Ni naiz joku diseinatzailea, pudleai dagokionez, eta modelatzailea eta animatzailea. Alde batetik gustatuko litzaidake kontatuko balidazue, zeren inguruan datzan jokoa? Nork esan nahi dago? Bale, bueno, bada esplorazio, fantasiasko mundu bat, non emozioen bitartez, esploratzen duzu mundua, gero mitologiako pertsonai batzuk daude, euskal mitologiako pertsonai batzuk daude, eta horien laguntzaz, hainbat abentura biziko dituzu, baina gakoa edo jokoaren helburua da familia barruan emozioen inguruko elkarrizketa ematea. Eta hori, apur bat nola gauden, edo nola sentitzen garen egoera ezberdinetan, edo ezberdin buruz hitz egitea. Askotan hori ahaztuta daukagu, etxera heldu, gure lana egin, etxera heldu, eta ez dugu elkar komunikatzen gure familiarekin eta jolas hau 5 urtetik 9 arteko tartean diseinatuta dago, horretarako txikitatik hasteko gai honi buruz hitz egiten. Familia artean esaten doztazu gainera, jokoa probatu dodanean esan dodazulako guraso batekin jokatzen dela, horrela elkar eragiten da bezala, jokoan aurrera joteko agian frustrazioa gainditzeko edo antzeko emozioak. Bai, kolaboratiboa da, azkenean nagusi, helduaren rola beharrezkoa da, azkenean 5 urterekin igual ikasten ari dira bai irakurtzen bai idazten, orduan funtsezkoa da heldu baten konpainian egotea, eta frustrazioa edo amorrua, postasuna, tristura, emozio horiek agertzen dira, oinarrizkoak, eta hori jorratzea da gure helburua, ez dakit. Eneko lehen hitz egiten genuan kamara kanpoan baita be, hori azken baten askotan gertatzen dela, umeek ez dabela haien adibidez estresa kudeatzen ikasten, eta ikasten dabenerako ja nagusiak dira, oso ohituta gaude ikustera nerabeak edo inkluso neraben aurretik datozenak 12-13 urteko umeak dauzela estresez beteta, porque badekote haien klaseak eta klasen ostean, dekote baita be futbola edo antzekoak, eta azkenean betetzen zaiela aste osoa, eta ez dabela baita be esan dezagun haiek pentsatzeko denbora izaten eta reflexionatzeko denbora izaten, porque agenda betetzen jake. Orduen, zeu hori nola ikusten dozue hori eskoletara zoazinean joka probatzera eta bar, eta ikusten dozu benetan hori gertatzen dela eta hori ekiditera laguntzen dagoela? Gure jokoak horren laguntzen. Ideia hori da, azkenean zubi bezala ulertzen dugu gure jokoa, orduan, klasetik kanpo umeek gurasoekin tarte bat hartuko balute 20 minutuko partidatxoak gai hauetaz hitz egiteko, uste dugu gutxienez gurasoen eta umeen arteko zubia erakitzeko aukera egongo litzatekeela. Eta funtzionatuko duen ala ez, berez probatu genuen orain dela 2 urte egin genituen testeo batzuk eskola batzuetan, eta denetatik dago beti noski, baina bai kasu batzuetan lagundu zuela, azken finean gurasoek ez dute aurkitzen horrelako tarte bat umeekin hitz egiteko, eta historia da, tarte bat bilatzea haiek umeak entzuteko, ez da beste elkarrizketa sortzen bada, txakia da gurasoek umeen barne munduari buruz zer, haien umeen barne munduari buruz zer ikasteko eta hobetu ulertzeko. Igual aitzakia jolasa da. Askotan sentimendu ez edo emozio ez hitz egitea apur bat arrotza egiten da. Elkarrizketa zaila da izaten umeek azeta eta honek erraztu itzen dago. Bai, jolasaren bitartez uste dugu azkenean hainbat egoera ezberdinen bitartez igual elkarrizketa errazagoa dela sortzea edo
bai. Ulertzen dut orduen gainera, eskoletatik kanpo baita probatuko dozuela, porque eskoletan orokorren gurasoak ez dira egoten, orduen, omen, digamos, partetik hori badauko ditute, baina baita be, gurasoen partetik ikusi behar da, eta ignoran interatuatzen daben, adibidez, hau bezalako feriak, nahiko erabilgarriak dira horretarako, porque askotan etortzen dira, gurasoak ome txikiekin, eta bar, ulertzen dut. Bai, de hecho, goizean egon gara, gure lehenengo aldia da, hemen, eta goizan etorri dira 5-4 ume, eta superongi, egia da gaudela pozik, azkenean igual gure helburua ez da publizerrak lortzea, orain gaude, como esan duzun bezala, nahiko berde, baina gure helburua bada umeak erakartzea, eta etorri diren umeak guztiak eratu dira como begira edo interesatu dira jolasteko, orduan hori zen gure helburua apur bat. Bai. Lehen joka probatzerakoan baita komentatzen genuen eneko, hori jabete eta erdi drama zuela mapa honegaz eta gara indik badeko zuela nahiko garatzeko, gainera zeu game designer izan da are gehiago. Ze plan gintza deko zue urrengo jabetetara begira? Ideia da deskantzatzea, oporre hauetan deskantzatzea noskiz, izan dugu nahiko... Familiagaz baita denbora pasa behar da? Horregatik, bizia edikutzeko, bigera prestatzeko demoa eman dugu denbora pila bat. Baina ideia da, 2025an, astera ja garatzen historia. Daukagu bidoi bat, Mariak eta biok pizkat garatu duguna. Eta, integratu behar dugu, mekanika basikoak badauzkagu egindak. Falta dena da, integratzea ez. Integratzea historiarekin, eta garatzea hori, narratiba osoa direla 15-16 ale gutxi gora, edo atal, edo eszenario nola baita esan da. Eta ideia da, peto-peto jartzea, joko bukatzea nolabait. Eta gero, ezagita aipatu dugun liburuarena, jokoa dago pentsatuta liburu batekin jolastua izateko. Hau da, gurasoek ez dute erosiko jokoa, erosten baute ez dute erosiko denda batean, Steamen edo... Digitalki ez dute erosiko, baizik, jongo dira liburutegi batera, erosiko du liburu bat, non puzzleak eta mapak dauden, mundu hau esploratzeko. Orduan ere hori garatu behar dugu, eta bidean, segurazki editorial baten bila egongo gara, edo ideala izango litzateke hori. Ez dakit bideojoko publisher zehatz bat den, edo editorial bat, argitaletxe bat, baina ideia da bilatzea norbait, lagunduak izateko bide horretan. Marketing bidea hori oso arrotza egiten zaigu eta... Hor zauzi orduan bilatzen baita publikatzeko, landabe Maria komentatzen zenuen, publizarak ez zauziela bilatzen, digamos, zuzenki, baina agian izan lehike, helburu pedagogikoa izanik, beste motatako finantzazio bat jasotzea, ez dakit, entitate publiko baten aldetik, baloratu duzue? Bai, baina egia da, oraindik gaudela como fase nahiko goiztiar batean, orduan, egia da marketing munduan guretzako, marketing mundua guretzako dela, como... ez ezagun bat. Orduan, ez dakit, ni ez nago hain sartuta, igual eneko dago gehiago finantzazioa lortzeko, ez? Zaetzen ari gara, lortzen du, baina oraingoz gure ibilbidea erabakita daukagu, bidean aurkitzen badugu finantzatzen duen norbaitek, primera, baina bestela daukagu gure ideia, eta izango litzateke ateratzea badago modelo bat dela print on demand, dela jendeak erosten du liburak, eta orduan bidaltzen zaio. Orduan ez dago diru arriskurik, orduan bakarrik egin behar dugu sortu jokoa eta saldu. Baina marketing munduan ez gauden ez oso jantzitak, zaila da. Bai. Zein plataformetarako atera nahi duzue? Printzipioz, baliabide nagusiena liburu hau izango litzateke, beraz edozein plataforma diot, mobiletan, tabletan, edozein gailuetan erabiltzeko... Baina gailu mugikorretan nagusi ulertzen da. Bai, bidean norbaitek konsola baterako port bat egiteko aukera ematen badigu, primeran ze uste dugu oso adaptagarria dela, naiz eta liburu bat eduki digitalizatu daiteke, nahiago dugu liburu fisikoarenaz pedagogikoki pantailen denbora neurtzeko, gurasoei ere aitzaki bat emateko, behitu umei ateratzeko begirada pantailatik eta liburuetara begiratzeko, edo...
Eta baita be, umeentzat, erakargarriagoa izango dalako, joko batekin batera badator. Alegia. Baina, bidean, norbaitek esaten behigu, Switcherako nahi dugu ateratzea joko hau. Sekulako aukera izango litzateke, ez? Beraz, adaptatuko genuke, baina printzipioz gure ibilbidea hori da, guk ateratzea, gure kabuz. Eta saiatzea pinitoak egiten marketingen, naiz eta, oso mundu zaila izan. Zaila da izan. Ulertzen dut orduan klabe bategaz etorriko zara liburu, dantzeko zer, deskarratu alizateko dozen plataformatan, eta holan jokatu alizateko. Hori da aukera bat, edo ere badaukagu beste aukera bat dela pizat arriskutsuagoa, baina da, jokoaren puzzle batzuk ezin dituzu pasatu, ez baduzu datu batzuk, eta datu horiek egongo lirateke puzzleak hemen zegoen bezala, ez? Kolore batzuk behar zenitun jakin eta ze simboloekin lotzen ziren, orduan ideia da antipirateria modu hau izatea jokoaren puzzlea. Oso erraza pirateatzeko, baina ez dut guraso bezala antzinean erabiltzen zana, egia zan, hitz egin dugu, de hecho, Gaming Roomeko podcastean baita be, etxe honetako podcastean, adibidez Monkey Islandek erabiltzen zuela antzeko zer. Alegia, hori da, berez Monkey jokoan aurpegiena hori, horretan pentsatzen dugu, baina integratuagoa liburuaren historiarekin. Hori da. Bukatzeko galdetu nahi nizuen, bai Mariari, bai Enekori, ze iruditzen ari jatzuen Big Conference, izanik zeuen lehen aldia hemen, eta ez kontatu didazu gainera goizean izan dituzula ume nahiko pasatzen, eta nahiko sentsazio hoenak izan da bezala. Bai, esan dut gure lehenengo aldia dela stand bat jartzen duguna, baina iaz egon ginen ere, eta horregatik animatu gara aurten. Giroa oso ona da, orokorrean, nik espero nituen ume gutxiago egia esan, ez dakit normalean nolako kongresuak edo ekitaldiak edo ez dakit nola deitu. Profesionalagoak izan hori direz. Bai, eta ilusioa egin dit umeak ikustea eta hain txikitatik ere gerturatzea, azkenean ere badago esesko bat hain txikitatik bideojolasetan hasteko eta ez dakit, nik uste dut. Gaur egun komunagoa da, baina azkenan jarraitzen da izaten nahiko tabu gai bet. Bai, eta nik uste dut ez dela derrigortu behar, ez jokatu edo ez egin hau edo zenbat eta handiago beto, baizik eta kontrol bat, limite batzuk jarri eta dana probatu daiteke, ez? Hori da nire iritzea. Eneko zer aldetik? Nik gustora egon naiz, bi gerai buruz ari zara, ez? Lehengo urtean egon ginen eta gure eman zigun etortzeko gure jokoarekin. Baina harik eta berdeago zegoen, orain dela urte bat. Eta aurten jun ginen Animadebara, zen animaziozko festival bat, eta hitzaldi bat emateko aukera eman ziguten, eta horri esker eman ziguten diru puska bat, 300 euro. Dela kostatzen duena, ez dakit, hori izan daitekeen, ala ez. Publikoa da! Stand bat jartzea da dira 300 euro. Orduan, segatik ez dugu aproba egiten, jartzen dugu 300 euro hauek honetan, eta hemen gaude, eta printzipioz giroa, nik uste dut oso, jendea oso emankorra da, etortzen da, zuek bezala, etorri zarete, eta ja feedback ona ematen dezute, eta hori guretzat da altxor bat, jokoa hobetzeko da ezinbestekoa, besteen feedbacka, ez dakit, euskeraz feedback esateko hitzen bat badago, alio digu, ez. Atxira, hori, atzera elikadura jasotzeko da oso garrantzitsua guretzat. Eskerrik asko Eneko guga sotaktik, eta sorte hon jokoan. Zuei, elkarrizketa honen gatik. Eta zeuri baita Maria, gurekin egotatik. Eskerrik asko zuei, bai.